auzoetan hainbat ekitaldi antolatu dira egun honen bueltan. Aurten baina, ospakizunetik harago joan nahi izan dugu bagerako kideok. Datorren urtean gauzatuko den esperientzia bat bizitzeko proposamena egin nahi dizuegu donostiarrei. 11 egunez, euskaraz bizitzeko esperientzian parte hartzea. Eta gaur amaituko dute Intxaurrondon eta Altzan ere. Hizkuntzaren kontua eremu pribatuan geratzen da gehienetan. Eta ekimen hauetan mai gainera, lagunartera eta familiara atera da gaia. Eremu intimo horretan gertatzen dena partekatzeak dagokion dimentsioa eman dio gaiari.